Bueno, ez mila esker, azteko, anakoni, arrasateko nagusien kontseiluari. Asko eskertzen dizugu, baino arrasatear guztiok ere badugu zer eskertua zuei. Ari zareten hitzaldiak, aktibidadeak, prepatu duzuten programa, desfibriladoreak eta lortzeko egin dezutena eta egiten ari zatena administrazio kontuak, karneta eta gainerako gauzak errezago egiteko guztion mesederako dira eta asko eskertzen dizugu. Baina hor bakarrik ez, festa egindakoan ere, ikusi dut ze gustora dabilen jendea.